Gauza garra da gatzura. Bai, zuk botikak hartu baino, nahiago izan dezu beti osin tortilla jatea, bai? Bai, gaur goizian, Antonio eta Bello pasioan ginala Edurne alargunakin juntagea, eta emozituekin doble kilometro zindeu. Ta bainara, biat potoluen, baba. Berandu dator. Zein? Zein izangora ba, zeurala bi, akorratzeza mentxetxin bizi dela? Akordako nez ba, eguna kontatzen nahi nahi noiz alde ingo duen etxetik. Iremak eta Bello gauza bera pentsatzen nireatik. Baina azkenean etxean gehatu eta paketea ekarri gaine. Lehen bentsat, guazeman astezaneako amentxoten zan. Baina honez... Bueno, ez preocupa emagumia. Hori beti bueltatzen da. Ben ere junzen, ostiral goiz batean okupa. Gaberako menzan, sopa beru hartzen. Deskuidatu euskeo portalian do, no bilu egin. Gure garaian neskala ontzan hau bena, despedida izaten zan. Biltzak hartuko zitu, bentsat. Ze programa astea doa, eta ez da diageo neri etorri timbre joka, Ana Alkain. Amba! Gau deskiriak, zebozate, no? Alkain, utziak urnei aurkezpen nahi favorez. Pagadi, baina bilitzetik behin trabatu ite, zamaitako ez diogu, kauko? Ez, lase, gaur ondo entrenatu bat horren nauk, ikusi. Ei, familia, zemuz geha, Alkainek esaten bezala, to sumailua. Eta otzeate bere segure atzean jarrita pelmata emoten. Oita maurte ditute nahi zumemoko bat, Utzi txorakeria horiek, Euskaltzen diako ez dugu txorakeriarik esaten. Reanimo enbiego. Ta zu reanimatu behar aldezu? Beste medikoik ez dut ikusten nik hemen. Autorrela no. Torkemana! Gure sistema berri honek okei and monkei izena dauka. Ez dut, ezer ulertzen. Zer erran nahi duzu? Hoi, esplikatu eduk. Ui, errexak. Petor Imanol. Gustoko zerbait ikusi duzu, Asko, baina haze prezioak. Gaur, beste egun, lehitzatik etorritako ospetsu bat. Zein itzen zaik? Bastante ondo. Eguaini. Ba, eguain gogua sartu zaizuelako, zea programa hiru aldiz aurkeztu beraldeu, favorez. Beti pagadi. Favorez da caridades, baina zer dau? Ontxe fregoni pasatan ata. Maizuek ez dakizu hau zindela zapaldu, zikatu arte, Garbine, programa aurkezten nahi geha. Bai, bera, presentazioa da, bidetu harrea esan. Kaixo, agur... Zea agur desea du. Venga, fuera menditano. Baina ira horra, behatu zeizu, zeure zapatazik inatu. Ontxebe. Ongoskatzen, nahi da? Bueno, zuek bitartean hasi esketxak ikusten. Bai, eta lurra sekatzia, segitu hemen izango geha. Kosk! Kosk eta gotzen. Bale. Zer egin dezaket? Coca-Cola bat ekarri, no teji ba. Deitu ambulatzen jai azkar. Ambulatzia! Lasai, Hala, ez arduratu, tak. Kita, hori, kita. San Pedro nako litio etorri da. Aizu, Txabel Gorri, astu ambulantzia, Ja, hilda nao. Ez, oraindik ez zara hil, sorte handia izan duzu, eta Divina Prudenziari esker apaiz baten kontra egin duzu txoke. Ze ondo, gaur nire sorte eguna da, iufa! Bai, hoixe, imaginazazu, kamionero bateko izan bazintu, zeinek emango lezuke oliadura, Olize? Gaixoen oliadura. Esterbauzioa. Euskara jatorrean oliadura eman esaten da, Eta zeatikan ez diazu, bide batez bujiak aldatzeko lan aiten, Txapel Gorri! Bai. Ize emangunake, oliadura ala esterbauzioa. Nik ez dut horrelakorik ematen. Nik normalean egurra ematen dut. Bueno, hala, nik oliadura emango ditzu, bai. Oliadura ematen baiazu, enei zilko. Hilzaitez, begira nolako ataskoa montatzen ari garen, begira, badatoz! Ei, hemen! Zalantza non, Euskaltzaindia han! Bien! Arrano pola! Euskaltzaindiaren zalantza argiketa zerbitzua. Egunean 24 ordu. Zein da zuen zalantza? Oliadura ala esterbauzioa. Beno, pitilaseko gure azken batzarran, herri tradizioa eta autore klasikoak kontutan neukita, oliadura hitza onartu genuen, baita azken igurtzia eman ere. Bez, azken igurtzia ez, nia paisa naiz, igurtziak... Euskaltzainak egintzen badizu igurtziak eman beharko dizkiuzu. Baina ni botoak egina ditut, kastidate botuak, eta, utzi txorakeria horiek, Euskaltzaindiako ez dugu txorakeriarik esaten. Baurakan atxerekin idaztea txorakeri galanta dela uste du, nire iretzia. Etzaitez honetan zar.
Eta, haizu, Valencia, V eta TZ-tarekin Valencia, en fin. Horrela jarretu ezkero, ertzaina hitzari atxea itxatxiko diogu. Barkatu, ez daukazu arrautzarik. A ber, tazu nola zoaz? Estrema uzik jomaten duten, Eliz Barruti batera. Hemen jai daukateta. Aio! Ulertu behar duzu, Bai, baina gogorra da. Jo, ama, ez hasi berriro nahikoa hitz egin dugu, Egia da, hala. Aita, 30 urte ditut, nahi zu memoko bat, Eta neure bizimodu egiten hasteko garaia da. Baina zu ez hau doituta bakarri bizitzen. Nork egingo izu goea? Ba ikasiko du? Eta baskaria, Nork prestatuko izkizu baskariak amatxo baino hobeto, Maitea, bizilegia da. Sufritu behar badu, sufri dezala. Eta kontserba jaten ito behar badu, ito da bila. Ama, asire baten oso gogorra izangoa, baina gehoitzi izango da kontua. Bagenekien momentu goldu behartzela, baina hain askar pasatu da denbora. Bueno, ez gaitezen orain deno negarrez hasi. Venga, gaurko data. Venga, ama, bueno. Etxerik bi kaletara zoazte eta bertara, ez da indotxinera joango zinate ere. Aurkituko dugu etxeren bat. Espezial Padres Anunzio pila badakar egunkariak. Hoxe? Bueno, Maitia, agur. Hala. Agur. Aio, familia! Una pasta wasn't man. Aurreko astean gure atxuek zinera joatea erabaki zuten. Zine aretoa hutsik dago. Hutsik? Ez. Ilaran, atxoen atzean zegoen bikotea dago eserita. Non eseriko ote dira atxuak? Hemen jarri. Lasai. Bai. Ondo! Dana ekarri alden. Bainoak nea lasai eitiko. Ondo. Viajetako lepokua loartzen badeure. Eta jateko lurdesko arraiak. Lurdesko arraiak. Mesedez, isilduak altzarete. Anda, koño, zuek altzeate bereze gure atzean jarrita pelma da emoten. Realizeo xalen. Besteik ez zitxonen, palomitas. Grande mediana pequeña pantilla bezala. Kafes nien kameloina alditun. Garzan. Lutxin bodas de orosekoak itun. Pelikulan pusin dezakanat. Neide ez da ulaite zaiel. Baina zen, oiden, zea sekretoia. Da besti kamarero. Olzen da. Eta nik zure sortea, Messi. Oi. Bon. James Bond. Ez eginen? Baina Bond esan din. Bond. Tanunden sinkonari. Nola, sinkonari falta ata. Isiltzen ez pasarete, kalera. Kalea, sinkonari kanbiatu, nabialdu behar da. Oi. Andarak mesedes, Andereñoak, aizo. Eta por gusto, A ber, talasai, isilduko geata. Bentsu pedi. Torre Eifelda. Ondo ala. Isilik alda. Nereden? Acaba, en Bologna mı aldın? En Bologna. Oye, ben kamelua osapaya pauta, baina kamelua peatua jo, acomodadora! Oye, turrigo ere kamodera, eta kafe horiak iateko jau kameluma! Lortuko aldute kafe con lecheko karamelua ateratzea? Nahikoa izango alda kaltzadoria. Ez galdu urrengo atala. Kost! Zorinen araztu ibaltziok. Torri hona, jefe.
Kontu horre, hor ondo sekatu bedeo hendik eta. Eta zibil behar dio, hain trapuzarokin hankazpiren guztino? Bebe beharko, ibaldak izan malanetxe daukan garbine. Eta ze esatin egitzen? Ba, presentazioak beste enfoke bat behar duela. Zoze, hola, askoz graziosugua, askoz identifikagarriagua, zea. Azkenean, neone baino askoz zebeten gozezuek? Hobeto, ez, diferente, Ba, jendeak identifikatzeko beste personajen bat, o... Ba, ema joke hurra, eta ziai. Gutuko aldia. Bai. Gabon eta ongi etorriak guazeman saiora. Jose Mari, diondo? Gustatzen zaik. Ba, Ba, gaur arregitarrai emango diogu paso. Te gustatzen hau? Jarke? Zemoz toieiz Platonekin, guztua, ezta? Ikerri guztua, ja. Hau da disfrutatzi hau. Zein gustatu zaiketena. Platon, Sokrates, Aristoteles. Zaila da bat beste gainetik jartzea. Sokrates hoi oso sauna, zangarai batian goatzen naiz. Esatezu noi Brasilgo jokalaret jazen. Bai? Frosifila utzi eta futbolen aseltzen? Ta hauek zeatik ez ditxeu plazaberduran saltzen. Postu txiki bat jarri, eta etxeago diru moroske harra. Plaza berduran saldu, irutzen mozala. Ez da gepa. Beira? Behin guatik gure esantik arrazoiak, ha? Berdura saldu genezake, baina ekologikoa. Ai, Greenpeaceen gustauko litzake asmua. Hoi da, arre batxo! Oain merchandisingak nola hain pentsatu behar deu. Merchandisinga? Inbertsioa nola optimizatu. Diru mordua nola irabazi, alegila. Eta hortako, esperto bat behar deu. Ni kasualidez bat ezauten dut. Oantxe dituko jot. Borja Biren! Xanti nau! Aizea letzen, mozolo. Motzan dizin, Sócrates, Platón. La teoría de los fractales. Una aproximación desde la mecánica cuántica de segunda generación. Politia, Mateu. Kiari, politia. A ber, bila zer esategun Borja jasorrek. Borja. Ondolai. ¿Qué pasa? Gure txikilla, gozia sartuko zitzaion baita, hemen da, etxien. Baten bajongo alda, ati iritzea, favorez. Zoa zeu, nik esan nion giltzak hartzeko. Ni, hankau txik nauta. Ni aria junda etortzeako arreitarra pasaia. Nekane, zeu zaude atetik gertuen. Ba, onzaine onda Txile, Da osbizka pasatik gaina ondo torrikoako, espabilateko. Jungo zana, gaur be, tripabistan. Han gure puritana. Si, izan zen bat bere herrian lehenengoa, minifalda jantzita kale arro atea zana, pantorriak airean. Diferenti zan. Guk emakumine eskubidin alde etxengen duen. Gure epokan, Andre Liberalak ibiltze zitsunan prakekin. Ta haikin kontu bile. Ba, ona arregitarra eta tostak gero altzako naz. Merchandising gure sistema berri honek okei and monkey izena dauka. Hau da, bi lagun jarriko ditugu antzerkitxo bat egiten. Bata, okei laguna, merchandisiaren ikuspuntutik dena ondo egiten duena, konforme, eta bestea monkey laguna dena gezki egiten duena. Baina pasagaitezen antzerki egitera denok hobeto ulertzeko. Katja, zu maialen ertzorretan jarriko zara. Bai. Elo jarrizetez bestertzean mesedez eta eroslea, Jose gure eroslea izango zara. Pasaz gaitez maira mesedez, oso ondo, Jose. Zue saltzaiok, zuen porruak eta ez bestearenak erosteko komentzitu beharko duzue. Konforme? Konforme. Let's go!
azteko. Bai. Egunon. Egunon. Beira. Zu, ari, ez da beitura, Betu ze porru eharra. Nahi osiko eskatzun bekabezatana zen, osolo. Jauna, hemen ekologikoki eta lurra errespetatuz azitako porru goxo-goxuak. Prezio justuan, Alekia, ez merkeegi, baserretarrok bizi behar deulako. Baina ez da garestiki ere, guk sortu eta guk merkaturatzen ditugulako, garraio eta bitartekarien gasturik gabe. Ara, bilo izan plastiko bana emango izuet. Nei, eosiko eskiatzu eta punto, bale? Ata diua ontsa bertan, ez dauka sasibio nazteko goik eta... Venga, 5 eurokua, hasta buelta eman beharrik ez. Baina... Konbantzitu, inatxin. Stop! Badaukagu, okei eta monkei. Konforme! Ni okei dudari gabe ez da. Kanti, esaio gire arrebari. Baina suabe antzean, konforme? Monkei, zu monkei zea? Ama, bai erra. Ni monki. Zieroko gaina? Ni tximinua. Dena gaizkiteuna goxo-goxoetu naiz da arrazoiak ematen. Ama bai zakar, amenazua, ia jogatiuta. Hori ba, zure ama mertxendiziaren munduan izarrandia litzateke. Ase agresibitatea, ase indarra diskurtsoan, ase torrian, bai paregabea. Hori da, hortik. Demone monkeix, maitu alnaik, Bai. Martxa! Oh, garaia. Eso, martxando zen. Diar baltzuaz plaza berdura hau, Taukat bateko goik, mozala. Motzan dizin izarro golako xiagea. Kapritxosuak. Diar zer lehu bazkaltzeko. Koneju herria, koneju gixaua, o koneju olkidje. Koneju tortilla. Ondolai. Bai, ez tezu cuidado, digaz. Gaban pasa. Bueno, behin intapakien utziko nozue. Bai. Hala ba, bota. Parpixka bat iteko, etorri geata. Gaur benetan daukagu programa parta. Abalozia beti, itu nauzarata. Pasa palabra. Oita, desastria. Ara, hemen deu. Belarriko zulu galpestu zue garbitzua, lastotzuetan zan hemen dijuteko. Lurra brillu ateatzen egea, Garbi? Oso ondo. Hori geixa gustaten gazta. Hala, holanik Boston hartin harin jau amatxuko. Venga, segi. Earki gatxik. Hori neurire. Earki gatxik. Ara? Earki gatxik. Garbine ere, tentazio joan. Garbine. Zuek ukin edo zuen telefonoan doinu bai? Earki gatxik tonua? Tarrexak azue. Seri jo egia, Markatu zazpi bat, eta idatzi reale, utxunia utzi, eta gatxik. Reale, utxunia utzi, gatxik. Baina zuk esaldatu gaxi eta venga, segi garbitzen. Bai, zein je? Ederto. Etorri ba. Bai, hemen ongona. Gabon eta ongi etorri bazen behin Euskal Herria saiora. Gaur, Anbotoko Mari eta bere kuadrilla izango ditugu bidai lagun. Teknologia berri eta modernoen jatorria ezagutzen lagunduko digute. Ona dokumentua. Iahu! Atxaldean, neska! Zapuen izenien, zeko bozalotan ibilizarie. Erreka maristopa guatxun! Bai, eta garixen kontra milagro ketxen dauzen, algiemon joskun. Zenba kobraun, Akelarrerako entrada bat eman jotzen dat eta kitxo! Han, telefonue! Niri edon. Nor da? Etxakinat? Ez tonez entzuten? Txagusarren begixe, hemen bez! Izetan ahil? Zetan, betiko, bakobertura bile! Kondino txakuntelea zau? Artin niri, Andra! Ta inaztek ez ma? Ni, aspaldi pasan itxunan. Txukun ez darrera. Tori! Erne?
Barretxarra. Badatorrela nor? Torquemada! Ixo! Mensajea hilagote hoiatan. Torquemada sugara murdira, pasalo! Hase sustue, martxa hontan ez tozan hau berren urte behartuko. Bai, neska, hau estresa. Atara hemendik. Denbora ilunak Euskal Herrian, sorginak ilargian, kondaira alagia, zer sinetxi. Gauza bakarra da segurua. Kobertura, beti larri. Maiten zaitu dalako, kantatzen dizut zuri. Ai. Zein dausi, irritzi lehiaketara konternatzen? Zaldek ikusten ondo ezin nahola, babua. Nahi alezo aspirina. Aspirina? Kafak hartuta ere apea berri. Lan gehiagik tezutan, hausi. Ba, mote, lan gehitxo aite nahi neiz. Ez teza jotan atxiok. Honen ameiko editzi izangoan, hausi. Hartu agenda eta ditu jo. Hospitala, dia, gurutz gorreia, praktikantea, burlatako brujoa, petrikilo, meikua. Hemen da, Jose Miel, herriko meikua. Jose Miel ez deitu, favorez. Zer du ba, Jose Mielek? Horrek zianuro emango ziak, deitu jo, petrikilo bai. Petrikilo bai? Sabele neskintzin, alezu? Bi horrituetak, txorkatila. Arta tripako meina pasako zaidak. Nausi? Intzak esan dakoa! Bestela, eratza pasatzen jarrikot! Banua. Baina, Jesus, hondik enaiz azita, dauneko konorte galdu lezu nausi. Jose Miel, patxi gaixotu indata, talera torriko altzea? Jose Miel. Nope, nausi. Utako Miel. Jose Miel. Jose Miel naiz. Mediku. Kosh! ¡Norazko Berrión! ¡Hola, no me ayudan! Cambia de colores según la ocasión. Tu corazón llena, tu corazón Estarrin Jesus Mai gaztearena. Paquito chocolatero. Estarrin Joseina Etxeberrianekua. Estarrin Kanaletako Antonio. Aurki ETV baten Bodorrilua. Ta, zen buz dao? No, arnazia debile daukaba. Reanimo enbiego. Ta zu reanimatu bera lezu? Beste medikoik ez dut ikusten nik hemen. Ara, nausi, agurtzen etorri da, eta xirri batzuk egin bizkitzu reanimatzeko, bai? Geldikio nahi, koño! Geraldik, odego, koño! Hau uste baino okerra da, Betxu irribarrori jaurreko irribarra da hori. Boka enbiego tzau. Beharrezko alda? Hiltzek izpadu nahi, bai bentzat. Ez dakit ezotean hau behiltzia. Zer? Ez. Aurra. Venga. Txoin.
Ara, nausi. Agurtzoneko musu txiki bat emango izu, Ia sendotu zean. Kotxinos, hombre! Mingaina barruaino sartu guztak eta! Aporai! Eskerrak etorri zen agurtzane. Patxi oso gaizki dago. Patxi, zer dezu? Segi, agurtzane, segi. Segi? Zertan segi, Patxi? Zerri alakua! Zen nausi, ze bost tripako bina. Ze tripako bina? Pasu, giltzeki sartu altzea? Ez, pareta pasata, no te jode. Hori hau idurre. Berandu zatoz. Ja, ta? Giltzakin sartu balimazea. Zein atxua? Timbre joka? Ez dut azu alabia izan bir? Honek eo zer esan eta kontrako iteu betita. Buah, zer rollo txarra, txabal. Nio era noa, pero ja. Noa zuzela zutorrio nazto gamatxo ondiok handa. Ama, utzi pakia. Zuze pentsate, zogotela dara. Zure bilizabako. Etzan ba, edurne izango. Arre gitarrak elkarrekin ikusteko gonbiatuet eta behate jokatakuk iriki ez? Ke pena. A ver. Alpe, ritmo guaiz. A ver. Kaixo, bikote. Kaixo? Zer? Ze moduz? Ondo. Gustoko zerbait ikusi duzu, Asko, baina haze prezioak. Segurtasunak hori dauka? Aha, bai, eta guk hori eskatzen dugu beste dozeren aurretik. Hauxe gustatzen zaigu. Aukerak eta bikaina, garesti xamarra da, baina daukagun modelorik onena da. Zatozte, ego bezu zenean ikustea paperean baino, ezta? Bai. Mesez. Benetan ederra da. Eroso alda? Erosoa, konturatu etzera egingo eskuartean daukasunaz, askatasunak beste esanai bat hartuko du zure bizitzan. Modelo hau ez da modelo zar baten berrestilizazioa. Hau aldaketa teknologikoa da, progeneraziokoa da. Guraso gazteentzat aproposa, umentzako espazioa, gurasoentzat konforta. Bai, Eta kolorentan bakarri daukazue, ala beste beren bat posible da. Nahi duzun kolorean. Eta seguru alda. Segurua, izango ez tapa. Besteak beste utzitxuen irudiak dituen airbag urdina, ala arroza aurraren arabera. Gure alabak beti eskertuko digu kotxe duin baten paseatu izan. Osk! Gaizkegia, kuadrilla. Behin kobratuta, doble jornada lan itea, malo. Ba, motel, gio zer bat horren estu zeidak, hainbeste trapu pasabierrakin. Basetxea, torrela uste ja? Basetxea, utzi presentatzen favorez, kriston ilusik egiteta. Haiteke nahintzak. Gabon familia, Gabon Euskal Herria. Hemen txekaude goazemankeko kontseiluan. Eta gorain eskez paregabeak datozti. Hori eza erran behar dizuet. Aurrera gozetxea, aurrera goazeman. Ez de bat egazkiten, Zein ondar komunik? Ez da gizuet da zabarura puntaten, ero zer? No, guazen hemendik la ospera. Gabon Euskal Herria, ongi etorri, basetxeko atal berri batera. Gabon lehiakideok, zemu zehazte txabalotez? Gaurko kontseiluan, sorpresa ugari izanen ditugu. Zuzendaritzakoek errantikute, nekanek baduela guri zerbait errateko. Sorpresaz, harrapatu gaitu, guk ez genuen ezer sumatzen. Nekane, aprobetxatu orain zure aukera. Bueno. Lasaitu zaite, Nekane. Dena konpondu alda. Lasai, aprobetxatu zure aukera. Esan nahi dutena da... Euskal Herria, hau, basetxean pasa alda bakarrik. Zuzenean da, guk ez dugu ezer sumatu. Beraz, Nekane, ongi pentsatu eta erran behar duzuna orantxe. Etxea juti erabakirot. Ez genuen horrelakorik espero. Harri eta zur geratu gara guztiok. Nekane, Euskal Herrian aurrean errepikatuko zenuke lehen erran duzun hori? Etxean nu. Ez dut, ezer ulertzen. Zer erran nahi duzu? Ingles esango nahi bozu. I'm going home. Nekane, hartu arnaza, pentsatu ongi. Ez dauka bueltarik honek. Mercedes, ongi pentsatu eta erran berriro. Banu. Hala, agur, kuadrilla. Hau estrategia bat izan leke. Ondo pentsatu alduzu, Nekane.
honek ez daka etxera gueltarik. Adarra txapi, jantzi, etxean nule, amatxure. Beste kontseilu bat antolatu aldugu, Honek penalizazioa dakar. Non hartzen da autobusea, men? Kane, hori da zure azken erantzuna? Andele guazeman, andele guazeman. Pilotazaleok, gabon dizuela. Gaztizko eta pilotalekutik zuzen-zuzenean erikatzeizkizue. Kakol jana izan deuta egarrituta. Josean Tolosa, gabon. Bai, behon diara, Xabier. Gintonik hau asko zobetu izango ban, Bai, basoak ere triste xemarrak. Bai, mote plastikozko gendik ametituta hon behar. Ongi etorri, ETV kantxara. Gaurkoan hasiera behintzat gure pilotalekutan gertatzen dian egoera xelebreak ikusi nahiko genituzke, eta horietako bat aukeratu digu Josean Tolosak. Ze ekarri guk, Josean? Bai, oen dara gutxi azkuitin, ongitxoan partidu ikusten, eta kontuatu gitxoan apaiz bat zebilera, hortio. Ikararria. Bai, harrituta egatu nixon, Baita ni ere, azkuitiko frontoia nolako egizta sekula ikusi. Bai. Baino, ikus ditzagun imaginak mesedez Jurretako lankideak hortxe ditugu. Bai. Apaiza, parrokoa izango duk. Bai, ikuste ju, testigo da Jehova bezala zebilek, papera repartituz. Etxez etxe ibili beharrean gure pilotalekutan. Bai, merkegoa, izango behantzako eta. Bueno, entrada pagatu ezkeo, libre da. Bai, gaina lan hain da pelota ikusten nahi batea, hoi gauze politedek. Bai, esamarazio gaina apaizek eta gutxio gatzituk, hemendi urte batzutatzei, sudakako, izango jutanak apaizek. Jendeak fede ikaragarria du pilotan, frontoitan mentzat. Bai, dudi pare, apaizei kaso gutxi iteziek eta... Jendeak parre egiten dik. Bai, ikuste ju, neskorrek. Arridura arpegiarekin. Kopa politizekan neskorrek, ez gu ez dago baso sistriñek. Hori jinkasa izan du? Bailis de gramatik. Bailis? Usaien gantik esatik. Apaiza... Bueno, jendearekin hizketan. Bai, baina ikuste ju, gazte jendea etzeok oso kontentu, kontentu bai pelotan gati, baina ez hitziten nahi dien asunton gatik. Ez dakiguna da zertan ari den, alegia, ze ari den errebindika txaloka ere ikusten dugu. Bai, gozatzen nahi dek. Hortxe dugu, mezu ba, Angelusa noizko interrogazio ikurrarekin. Mezu argia. Dudi bare. Bai, emateik arantzazutiken marketing egiten dituk da. Kampainan bat edo... Bai, Angelusa noiz da, etzekin, motel. Nik batzen hau, garai baten nik pilotan jolasten ninen da, Angelusa amabitan errezetzeguan beti. Bai. Gio, laro eta mairun, uste izan zara, kendu intzien. Nik gogoan dut, final handi bat, eta bertan hitzan gainera. Bai, harritzeko. Ikus ditzagun, imaginauak. Angelusaren uretxoa. Bai, hor askoz Agur Maria, gracias betea jauna dago zurekin, zedinkatu zera zu Andre Guztin artean, eta bedinkatu da zuen sableko urtua Jesus, Julian eta Josean zorionak eta ondoen jokatzen duenak eraman dezala txapelta. Bai, barkatu ja Xabier, baina hor apaizek egi hondi esan zin, hobenak irabazizala eta hobenak irabazizin. Bai, aldek pilotaz asko dakila gauza jakina da. Bai. Esan marazio, barkatu ja Xabier, baina Angelusak endu ziren, ze pelotarik oztu itekitxoan partidun, derrepente partidu egatuta errezon hastea, ba, ezek gauzona, hoi futbolista egin ezkeo, ba, ez egit, ze pasako guen. Ta Josean, ze eginduk, asteburu honetan? Ba, asteburu honetan partidu futbola ikusten nitxoan, aspaldiko batez. Da, gauz bat eta zohartu nitxoan. Zertaz? Kampo furuetan jendea bere ekipoko kolorekin da jotetuk eta bufandakin eta ikurrinekin da animatzea. Da, frontoitan, en cambio, jendea oso lasek jendek. Bai, kolorik etzeok, bakoitza ze pelotarin aldeko adeken ezek ikusten, ezek nabari. Hor sombreron bat ikusten dut? Bai, eta horreatik buru erain da erain egon hauk, asteburu guzin, eta pentsatu jau earki gatsi produktu bezala, bufandauk ateatzea. Ba, izan ere, egia da, pilotalekuak aldatu direla, pilotarien jantziak ere aldatu dira, eta bada garaia ikusleen... Animazioa lortzeko ikusleen jantziak ere aldatzea. Bai, eta hemen bufanda hoin dio, Asier Olaizolan hartu jo, bere herriko armarri eta guzi, eta ni pentsatzeit, animatzeko eta oso polit izango, gaina frontoiek kolorea hartukoik, eta hori garrantzitsua dek. Diseño politia di gaina, gozuetako armarria oso kuriosoa gaina, osoa egarrituta emateiko txuak. Bai. Ederki, animatzeaz aparte aipat ditzagun bufanda honen zereginak. Bat biru lau, deja da india. Mukik entzeko? Kotxeko bandejan jartzeko? Ez tarri ez ozteko. Mendiko bueltaska ematerakoan paperi gabe geratu ezkeo, kolezio guztitzeko, pelotari guztina,
Lau bufanda josi eta minifalda estu bat egiteko. Enbragea puskatzea nako. Hori esplikatu eguk. Oi, errexak. Iri kotxeko enbragea puskatzen bandimatzei, kablea, kapota altxatzek eta orduan bufanda lotzek enbragea di joan lekua, eta orduan bentani jati sartzek eta... Eta retenitzea bazeok. Bare jakine bai? Bai. Probatu aldek? Ez, boindik ez da, enbragi gauzi. Eskerrik asko, Jose Antolosa. Iri, Xavier. Ikaragarria adibidea, eta pilotazaleok. Hauxe izan da guztia. Eskerrik asko eta izan untxa. Egon gatxi. Ai, niri pelikulak asko gustaten gaztaz. Ondoko xelebero nire, bai? Bai? Eta zuri ze pelikula gustatzen zaizkizu? Ai, niri romantikuk. Amatxo era politxe da karrena. Matxasunok koiztoixak eta. Ia, suertiak azun? Pagadi, dekarri gu. Gaur, Airbag. Airbag? Kontuz, Kontuz hor ze zapaltze zuen. Bai, lazai. Sí, voy yo, sí. Hola, buenas tardes. Por favor, los papeles del coche, la documentación... Papera, bueno, gu balierraingo kruzia bilatzen egia amona engraxin etxea juteko. No le entiendo nada en las cuentas. A ber, amona engraxi cruce balierrainea juteko eta polbostalko ematea ipurdia irritatu badaukalako. Irritatua. ¿Eso qué quiere decir? Bueno, lo demás... Irritatua, rojo, gorría. Aceituna. Voy a hablar con mi compañero a ver si le entiende algo más el balcuence, porque... Ez zuen entenditzen, favorez, erresa data. Déjame hablar. Aparrazaldeon. Dokumentazioa. Papera, que carre. Papera, bilatu ya. Cafito madrileño. A ver, utziak nahi. Bueno, nahikoa dugu, Malahozia zartzena izan buruan trikornioan dekadolako. Beraz, paperako haintze bertan betela kotxea izorratuko ditu. Kotxe hau oso gorra dago. Zuki kutxu kotxea favorez, balierraina. Nazkatzen ari nez. Beka, ze gorra dagoen kotxea, hombre. Eta palbotalko bietu, balierraina jateko amona nahi porri motatzeko. Amona y polbostolko. Aiozu, zaiozu kotxea zikin du, favorez. Oye, este es siniste, hombre. Amona y polbostolko hizo siniste. Gaztea polbostolko ointxe bertan. ¡Me caben, tío! ¡Se sienten, coño! ¡Ya! Polbostalkoa ditxako gisa, itxua! Ai, panitxe, pasen emerik, pasen. Betor Imanol. Zu, Imanol, Big markako boligrafo urdina zara. Urte asko daroazuz denda berean. Azkenean, neska gazte batek erosi zaitu. Hirugarren egunerako txupa eginda utziko zaitu. Txistuz blai, idazteko gauza be ezar. Bota bertsoa 10ko handian, unk errima erabilita. Hanka baten gainean, ezkerreko eskua buru gainean, erlojuaren norabidearen aurkako mugimendua eginez buru gainean. 5 segundutik 5 segundura mingaina ataraz, eta libre geratzen zaizun eskua belarritik tira egiteko. Imanol, bromarek, gizak. Eskerrak. Venga, jarri gaia. Olatu guztiak berdinak ez direlako, gaur, beste egun, lehitzatik etorritako ospetsu bat.
Iñaki Perurena ren arria. Gabon? Baita zurire, Daniel. Nola nahi duzu deitzea? Izena Marmolitet. Baina Lita deitzeiate, launek. Lita, noiz hasi zen zure harremana Perurenarekin? Perurena 318 kiloko harri batekin ibiltzen zen, baina plakagile omen zeon, eta arekin erlazioa utzitako botazia nahi begila. Harri garria. Leitzalo berdeitze jau, bere besotatik pasageanak. Bai promisko hutsa da, harrizale amorratua. Erakargarria oso, beraz, Perurena? Erremedioik ez dauka. Ara, labia undila du, eta gerrikoi estu hartzen du nian. Bakizu, keuna noz de pierra, erderaz esaten da bezala. Baina nien eizatzo jaiua, Ni baki beste batzukin ibiltzen dela xirrika. Ara, behin zilindrika batekin harrapatu nun, eta Jesu Kriston disgustua hartutakua naiz. Gogorra izango da gizona beste batekin ikustea, ara? Batzazu pentsa, neuke behin baino gehiagotan jarrizkio eta adarrak zea Miltxo Saraleirekin. Ze? Mila esker gurekin egoteagatik, Lita. Ze bukatu aldeo? Bai. Ta nahi zein laundu behar ditu hemendik egitzen. Neronek? Ze horrek? Bai. Bueno, beso sustarroikin, favorez, Daniel. Zeha, hor perila asko baino fuste gutxi, Jasos. Kontu nun jartzen duen eskua, txikito? Markatu. Bueno, itxasoan... Bai. Itxasoan olatu asko dagoelako. Datorren astean, Olasagastiren aizkora izango dugu. Bere buruko minez, hitz egingo digu. Agur. Bona, eskiriak! Galkoa egin deua! Alkain! Ondio direktun da, ez da? Bai! Ai, gustako lezake ba! Saludotxu batzuk etxi, Bai, neura mai, Pakita, muso bat! Da neura izan nahi txua saluda, bebe. Margari, nekane, amena, Alkain, guazemak eman biherrien honek, arratik jamatek. Zu baina, hau Ameriketan ikusten da, ez da? Bai! Ikan lehen guzu. Manuel! Amen! Manuel! Beberan Andri, Maria Luisa, ez guazta bape gustaten, bape, baina bakixu. Maria Luisa, hola, guapa! Bueno, familia, ondo pasa azte honetan, eta bakizue aldan guztiai, koxkein, guazemak! Manuel, esa matabideu, Ontxera torre, tomas falsas. Igurtirik ez. Beno, amasajeak. Beno, bale, ordun, kakaino eto antzeutan. Katu baina isiltzen espazarete, kalera atera berko zarete, me cago en la puñeta. Toma falsa. Acomodadora! Zein hausi, irrintzi leheketarako internatzen? Ez, fistula dakat. Puta, Ilderrepe! Adios! Ez! Takizetara irezu. Nezea, baita kajaga gatu da, nitxo geik zendatuko. Zea guzti. Piloto zaleok, gaman dizuela. Gaztizko hogeta piloka...
Zeoz. Gabon, Jose Tolosa. Behon deiala, Xavier. Mendin komuniko paperik gabe geratu ezkeo, ba... Erretzen nintzen,